daukagu ilusioa, daukagu proiektua eta daukagu egiteko modu ezberdina. Eta irabazi egiten dugu, eta irabazi egingo dugu. Bai, jantzea! Zuek gabe, gu ez gara deus, baina zuekin ez dugu mugarik. Hau da gure momentua, hau da gure momentua, jauzia emateko momentua. Gurea herria delako, gurea Euskal Herria delako, eta utzia zure esaten, gurea askatasuna delako. Nosotros somos una izquierda que tiene principios y que tiene palabra. Somos una izquierda segura, una izquierda fiable, una izquierda que suma, una izquierda que multiplica, una izquierda que es capaz, en este contexto histórico, de hacer apuestas claras por programas de mínimos y frentes amplios. Telesforo Monzonek, esaten zuelarik edo esan zuelarik, zuek utopikook ekarriko duzue Euskal Herriaren askatasuna. Guri ari zitzaigula zuzentzen. Eta guk, 2023 urtean, atzera begiratuta, utopikoen saga baten parte garela konturatzen garen hor. Berretsi nahi dugula, baietz, guk utopikook ekarriko dugula Euskal Herriaren askatasuna. Orain ezpada, noiz izango gara, gure momentua da, etorkizuna gara, aurrera dena. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Bunda Bundarrak!